Geu Gasteiz Euskalduna elkartearen 25. urteurrenaren atarian egingo dugun gogoeta prozesuan elkarteari begiratuko diogu. Iraganari labur eta batez ere etorkizunari. Gasteizen euskararen etorkizuna irudikatuko dugu, egungo egoeratik abiatuta. Nire ustez, belaunaldi berriengan eragitea funtsezkoa da. Ondo etorriko litzaiguke adibidez gazteoi, gure aisialdia aurrera eramateko espazio bereziak edukitzea, ez? Niretzat erronka nagusia da, guk geuk euskaldunok sinistea Gasteiz euskaldun bat posible dela. Komunikazioarena. Euskara kalera atera behar da Gasteizen, ezta? Antolatu egin behar gara euskaldunok. Eta hor ahalegin berezi bat egin behar da, kalera begira transmititzen, herritar guztiak kontura daitezen, euskara ere badagoela Gasteizen bizirik. Asmatu behar dugu euskara transversala izan dadila, zehar lerrotasun hori landu, hizkuntz guzti horien artean zubilana euskarak egin dezan. Motivazioa eta erabilera. Gasteizko euskaldunen artean sarea osatzea da geuren erronka nire ustez. Gasteizen erreferentzia bat da, tentakulo asko dauzka, baina jakin behar dugu, asmatu behar dugu tentakulo horiek biderkatzen. Euskara elkarte bat izanik, euskaraz lan egiten duen, euskaraz bizi diren bestelako elkarte eta erakundeen bilgunea izatea izan daiteke geuren erronketako bat. Geuren papera ustut funtsezkoa dela, ze euskara elkarte handiena eta hiri mailako euskara elkartea bera da, ez? Eta beti erakundeek beste zelai batean jokatzen dute, ez daude pixka bat hiritarren interesekin guztiz harremanetan, eta orduan geuk hor daukan ardura izugarrizkoa da. Baina baita pertsonen bilgunea, ze azkenean nire ustez kultura elkartea izanik pertsonek osatzen dugu elkartea. Oso garrantzitsua da jendeari lana ematea, ez? Adieraztea garrantzitsua dela, ezinbestekoa dela bere ekarpena euskararen normalizazio prozesuan, ze horrela da. Eta orduan nik uste dut geu aglutinantea izan beharko litzatekeela, ezta? Nik uste dut Gasteizko euskaldunak geuren inguruan antolatu beharko liratekeela eta lan egin beharko luketela etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Legamiaren lana, aitzindaritza, nolabait euskaldunak geure artean harremanetan jarri, batu, azaleratu eta horretarako bidea egin beharko lukela uste du. Geu elkartetik sortu den multimedia proiektuak ere badu lekua lehen esandako gabezian, hau da, komunikazioan, euskaren inguruko komunikazioan eta euskara agerian jartzen Gasteizen eta Araban.